Arratsaldeon berriz ere hementxe gara eta orain kolorez beteko dugu, gaurko platua. Zeberak arkitektura ikasi zuen, baina gaur egun bereziki komikiak eraikitzen ditu. Euskadi saria irabazi berri du Ni enaiz Mikel Laboa komikiaren ilustrazioengatik. Biba Joseba Larratxe. Apa, Joseba, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri, Joseba. Bueno, eta zorionak, Joseba, benetan lan izugarria, komikian egindako lan hori. Espero zenuen sari hau? A ber, banekien izendatuta nengoela. Eta orduan, notizia jaso nuenan eman zigutela, bueno... Horrek ametxe egiteko bidea ematen dut, Hori da. Ez, baina esan behar dut, 2022a izan dela bereziki urte oparoa bereziki komiki gintzan, ilustrazioan ere bai, bereziki komiki gintzan izan da inoizko urteriko paronetariko bat Euskal Herrian, eta beraz, urte horretan saria jasotzea are eta pozgarriagoa da niretzako. Eta zuk, adibidez, badakizunen izendatuetako batzarela, badakizu beste izendatuak zein diren? Ez. Bale. Te bestelari nintzen pentsatzen, ez da? Besteak begiratuko dituzu eta konparaketak egingo dituzu, eta ez dakizu. Susmoak baditut noski, baina ez. Eta nola izaten da dei hori edo, nola izan zen zure kasua? Nola jakinarazi zituten tartean zinela? Bingen Zupiria jaunak berak deitu zidan, eta, bueno, ja bere hau txasomatu nuenean ja saltoka zen nintzen. Banekien ez zidala, beste zerbaitegatik ez zidala deituko. Baina bai, sailburuak berak deitu zidan. Irabazi zenuela esateko ere bai? Ez, irabazi nuela esateko deitu zidan Bingen Zupiriak. Izendapena e-mail bidez. Hori xumeagoa da, ez da? Xumeagoa da. Eta irabazi zenuela esan zizutenean, gogoratzen zara momentu horretan non zeunden eta zer egiten ari zinen? Bai, ze harrapatu ninduen zeran, Ibarrako ikastolan, komikigintza taller bat ematen, ja aurrak kontrolatuta nituen, ja haien komikiak marrazten jarrita, eta pixko bat lasaiago nengoen, eta ikusi nun telefono, dei bat, telefono ez ezagun batetikan, eta esan nuen, bada espada. Hau hartu egingo dut, bada espada. Hori izan daiteke edo oso ona edo oso txarra izan daiteke, ez da? Eta efectivamente. Oso ona zen. Oso ona izan zen. Beste kuriositate, Joseba, ze Josebiski da zure ez izena? Nondi dator? Hauetako ez izen aukeratu gabe bat. Da, nire familian inaiz 20 piku lengusu tartean gaztena. Eta orduan asmatu dizkiate egoten aldiren diminutibo guztiak. Josebita, Josebi, Josebiski, bueno, azkenan Josebiski gelditu zitzaidan, lagunak ere hasi zitezkidan Josebiski deitzen, eta hasi nintzen firmatzen Josebiski, baina gero eta gutxiago naiz Josebiski, eta gero eta gehiago Joseboski, edo, eta bai. Bueno, egin ezagun komikiaz, Ni enaiz Mikel Laboa komikia egin duzuzuk Unai Iturriaga eta Arkaizkan horrekin batera. Nola iritsi zitzaizun ilustrazioak egiteko proposamena? Begira, jakin gauzuenez hau izan zen Mikel Laboa katedraren enkargu bat, eta katedrak lehenik bururatu zitzaion agian Unai izan zitekela lana egiteko, zebera bertsolari izugarri famatu eta gidoilari eta idazle izateaz aparte, marrazkilaria ere bada, dakizuenez. Baina berari iruditu zitzaion proiektu handiegia edo berak bakarrik egiteko, eta proposatu gintuen Arkaitz eta Hirurok taldean egiteko komikia. Zuri egindako elkarrizketa batean irakurri dugu, zuk diozula komiki hau egiteko aukera dela bizitzan behin jasotzen den horietakoa. Bai, pentsatu, aizu, bapatean deitzen dizu Unai Iturriagak, esaten aizu animatuko zara Arkaizkano eta biokin batera Mikel Laboari buruzko komiki bat marraztera. Ez zuen kontutan izan, niretzako Mikel Laboa beti izan dela referente bat, oso figura garrantzitsua, eta nire bizitza osoan zehar inspirazio iturri amaigabea. Eta beraz, haurtzarotik nire buruan imaginatzen joan naizen bideoklipak papereratu izan ditut proiektu honetan. Izan da niretzako oso gauza berezia. Eta Arkaizkano eta Unai Iturriagarekin lankidetza hori ere berezia izan da. Ezagutzen zenituen aurretik? Ezagutzen nituen, baina oso tangentzialki, esango. Harremanik etzen nuen? Ez, elkar ezagutzea suertatu zitzaigun, seguruenik Xabiroik antolatutako kongresu txipiren batean, baina ez, gehiago nituen ezagutzen, eta egia esan, arrelako proiektu handi batean sartzea, konfiantza handia ez daukazun norbaitekin, nahiko gauza arriskutsua da. Ze denbora luzez harreman bat eraman behar duzu pertsona horrekin, eta ez da komikia bukatuta bakarrik, gero ere promozioa dator,
eta, bueno, sariak sortatzen balin badira ere, ba, elkarrekin ospatzea eta gauza horiek, eta hobe duzu pertsona horrekin ondo moldatzea. Zorionez, pertsona zoragarriak dira, oso eskuzabalak, eta nigan konfiantza guztia jarri dute lan honetarako eta oso eskertuta nago. Ilustrazioak egiterako orduan pautarik edo markatzen zizuten? Enuke esango. Nahiko gidoi, ez ziren oso gidoi teknikoak bidaltzen zizkidatenak. Ziren nahiko literarioak, bueno, ez dakit nola ditu, ez zidaten gehiegi zehazten horren beste bineta horri alde honetan, edo bineta honek forma hau behar du, ez, historia kontatzen zidaten eta elkarrizketak nola ez. Baina gero, gidoi horri forma ematea, pixka bat esan dezagun, zinema ikuspegia, azken finean komikiak dira paperezko zinema. Zinema ikuspegi hori nire esku gelditu da, eta horregatik ere, libertade horregatikan sentitzen dut komikia oso nerea. Sentitzen dut nik aportatu dudala zerbait komikiari, eta hori niretzako garrantzitsua da. Orain ari gara, tarteka pixkanaka komikiaren irudiak ikusten. Ez dakit gure realizadore jaunak edo zuzendari handereak jarriko duen, baina bada hor estena bat oso famatu askotan aipatu zaizuna zuri ere, aurpegi pila bat ateratzen diren hori, ezta? Hor ikusten ditugu gure iruditeriko aurpegi ezagun pila bat. Bai, begira, hori izan zen, bai izan zen nire aportazio bat, horri alde bikoitz hori, ze okerrez bali manago Arkaitzek idatzi zuen pasarte hori, eta berak proposatzen zuen, bai, Mikel Laboaren kontzertu batean, publiko guztia Mikel Laboari begira, ezta? Horrek eragiten zion, beldur eszenikoa. Eta berak proposatzen zuen, bineta nahiko handi bat. Eta nik esan nuen, ze nahiko handia? Egin dezagun bineta... Oso handia. Bi horrialdeko bineta bat. Handiena? Handiena, ezin da gehiago. Bueno, bai, badaukagu beste bineta bat 4 horrialdetako, baina tira. Eta, bueno, egin gabe norrelako aurpegi ez ezagun pilo bat, aprobetxatu nuen, pixka bat Mikel Laboaren paranoia balitz bezala, bere idoloak marrazteko publiko tartean. Eta orduan, ikusi itzazkezue, hordakazute Atahualpa Yupanqui, edo... Txirrita horberan eskubitan. Txirrita badaukazue... Una iturria gabera ere, bai? Bueno, bai, kameotxoak ere, bai. Bai, hori da. Galdera bat, egia da, marrazki horri begira, ez da, askotan egon izan gara, nik uste dut askok pasatu dugula denbora pixka bat, horri begira, denak dira ezagunak? Ala batzuk ez ezagunak dira? Ez. Denak ez dira ezagunak, baina denak dira norbait. Denak dira norbait. Bai, hor gertatzen da, marrazkilariok marrazten dugunean pertsona bat buruz edo nor marraztu, ezta? Eta marrazten duzu pertsona bat. Somatzen da ez daukazula inor burutan. Aldiz, demagun hartzen duzula argazki batean jende pila dago, eta nahiz eta ez ezagutu erabiltzen dituzu aurpegi horiek marrazkiak egiteko. Jada, pertsona konkretuak dira. Eta orduan, bi horrialde hauek egiteko garbineukan egingo banitu batzuk pertsona konkretuak eta besteak nire burutik aterata diferentzia handia somatuko zela. Orduan, bilatu nituen aurpegi anonimoak interneten betetzeko utxune horiek. Ze polita, zemat aurpegi, asko eta asko. Benetan, zer esan handia eman duen zatia da hori. Eta gustora, ez da, horrelako irudiak eta horrelako arrakasta ikusten duzunean, gustora pozik zaudete, batez ere Mikel Laboa erreferente handi bat izan delako zuretzat, ez da? Hori da. Egia esan, oso pozikan gaude, lana egiten ari ginen bitartean, arro geunden egindakoaz, eta iruditzen zitzaigun zerbait berezia egiten ari ginela. Baina oso pozikan gaude, jasotzen ari garen harrera oso ona delako. Gerta daiteke, horrelako hain pertsonaia maitatu eta ospetsuarekin, Euskal Herri erdiak baduk anekdota bat Mikel Laboarekin. Zorionez, oso popularra zen, eta jende pila bat ezagutu zuen, eta jende askok ditu oroitzapenak berekin. Eta orduan, gertatu daiteke, norbait pixka bat etortzea esanez, haizu, pasarte hau etzen horrela izan, edo agian Mikel Laboak hau baina gehiago merezi zuen, eta oraingoz behintzatez, norbait pentsatu badu, ez zaigu horrelako kexekin etorri. Egongo da oraindik norbait, komikia irakurri ez duena, erosi ez duena, edo dena delakoa, edo erosi duena baina irakurri ez duena oraindik, zer esango zenioke, nolako komikia du esku artean? Zer topatuko du? Izenburua kontrakoa iradoki badezake ere, Mikel Laboari buruzko komiki bada, baina ez da ohiko biografia bat, gertakizun eta data eta izenetan gehiegi zehaztasun handiegia bilatzen duena. Gehiago da, Mikel Laboak utzitako ondare sentimentala bildu nahi duen
komiki bat. Edo, ez dakit, hau Arkaitzkanok esaten du askotan dela, bakoitzak daukagun Mikel Laboa hori, ze nik esan nuke euskaldun orok daukala bere Mikel Laboa, bakoitzak daukan Mikel Laboa hori harrapatzeko dreamcatcher bat, bakizute, zera indioen horrelako borobil horiek, amets harrapari horiek, horrelako bat. Bueno, pista gisa esango dugu, eta indioak aipatu dituzunez, western batekin hasten dela. Bai. Hasiera izugarria da, Bai, eta esaten duzu, hau zer da, eta gero konturatzen zara zergatik den oso polita. Zuk irakurritako, zuk esandako beste esaldi bat irakurriko dizugu, komikia egiteko beharrezko denbora eta baliabideak eman dizkigute. Bai, eta horregatikan sentitzen dut pixko bat, ez ote den trampa niri eman izana Euskadi saria. Tamalez komiki gintzan ez da, baldintza duinetan lan egitea ez da gauza ohikoena. Eta gure kasuan, benetan egin ahal izan dugu horrela lana. Batetikan, Mikel Laboa katedrak behartzen denbora eta baliabideak eman dizkigulako, eta beste alde batetikan, ez da ahaztu behar, Eusko Jaurlaritzaren komikiak marrazteko diru laguntza ere jaso nuela. Beraz, izan dut, eskaini ahal izan diogu komikiari berak eskatzen zuen denbora egiteko. Arnasa hartzea lanean eta ez normalean egiten dugun bezala korrika eta presaka eta harrapaladan. Bueno, izan da mugarri bat, ezta? Etorkizun baterako ere, eta eredu bat. Dena den, Joseba, zuri lanik ez zaizu falta, badakigu 1000 proiektutan zabiltzala, eta orain lina plastilina argitaratu berri duzu. Zer da lina plastilina? Lina plastilina da, Izaro Arroitak idatzitako haur eta gazte literaturako liburu bat, oso divertigarria, eta niri egokitu zait, marrazkiz janztea. Mentxe ikusten dugu, ez da? Lina plastilina. Eta Izaro Arroita aipatu duzu, beste bat ere izango da? Bai, ideia da sail bat egitea, lehenengoarekin hasi gara. Hau da lehenbizikoa. Baina ja bigarna prestatzen ari gara baita ere. Beraz izango da. Eta ikusten duzuten bezala, protagonista da plastilinazkoa bihurtzen den neskatxa bat, eta horrek joko handia ematen du. Bihurtu daiteke nahi duen formakoa, liburuan bertan sartzen da, eta erosten dugun liburu horretan bizi da, eta orduan liburuak bidaiatu ala, abentura ezberdinak bizi ditu, eta oso divertigarria. Bueno, liburu azalak ere marrazten dituzu, ez da? Okerrez baldin bagaude, zure azkenekoa Jon Alonsoren Carballo Euskadin, izan da? Liburu azal bat marrazterakoan, edo liburu oso bat, edo komiki oso bat marrazterakoan, lana desberdina da, pauta berdinak dira? Bi ariketa erabat ezberdin dira, nola ez. Azken finean, azal bat egiterakoan, Mikel Laboaren azala egitea ere izan zen ariketa hori, ezta. Egin behar duzuna da, barruan dagoen horren metafora bat, edo metafora baina gehiago agian amu bat, amua da hitza. Bilatu behar duzu, barrukoa irudikatzen duen zerbait, baina balio duena pixka bat atentzioa deitzeko, edo irakurleari sortarazteko gogoa, barruan dagoena irakurtzeko. Kantuak komiki bihurtzeko artea hori ere probatu duzu, adibidez Kureia taldearekin, ez da? Piztu piztia izeneko kanta, hori nola sortu zen hori, nola egintzen duen hori? Begira, hau da Iruñako komiki azokak urtero ateratzen duen Zart fanzinean, gonbidatu ninduten parte hartzera, eta urtero gai bat proposatzen dute, eta oraingoan munstroa izan zen. Eta etorri zitzaren munstroa esan, eta niri piztu da piztia kanta etortzen zitzaren burura, beti oso Kuraia zalea izan nahi zen ez beti danikan. Kontua da, ez dela lehenengo kanta komikiratzen dudana. Gaztezulon marrazten nuen garaian ere, urtebetez egin nuen gustatzen zitzaren kanta bat aukeratu, eta hori komiki bihurtu, ezta? Eta pixka bat, sail horri segika, atal berri bat egitea bururatu zitzaidan Zart fanzinerako. Hau musika entzunez, marraztuko zenuen oski edo? Ez dakik hori ohitura hori berez ere baduzun edo? Bai, nola ez, eta Mikel Laboarekin gauza bera. Bai, ez da? Hori da, gaineratzen beti aukeraketa dago, ez da? Egia. Zer entzunez irakurri behar den komikia. Proposamen interesgarriak horiek ere. Bueno, lan gehiago ere badituzu, asko dituzulako, Asisko Urmenetarekin, esate baterako, zertan ari zara orain? Asisko Urmenetarekin ari gara berriro ere, elkarrekin bagenuen komiki sail bat, Xabiroi komiki aldizkarirako egindakoa, basolatik berrionik ez, badakizuten nola funtzionatzen duen Xabiroik, urtean lau ale ateratzen ditu, lau zenbaki ateratzen ditu, eta ateratzen ditu zenbaki horietan komiki sailen kapituloak, eta joten dira historia kontatzen kapituloka. Eta behin historia bukatuta dagoenean, kapitulo horiek album batean biltzen ditu.
Asisko eta Biok egindako saila gero album bihurtu zena, eta orain jari gara prestatzen bigarren sail bat, bigarren album batean bilduko duguna. Datorren urtean lehenengo kapitulua. Datorren urtean. Zenbat lan, ez da? Gehiago ezin da esan, datorren urtean lehenengo kapitulua. Zeo zer gehiago esaten ere moduzue, primizia gorrian, lehenengo erdiaroan gutxi gora bera, balin bazegoen girotua, bigarna karlistadetan. Jo, pixkanaka gerturatzen, ez? Oso ongi.